Aldape garajea dauke markinen, erdotza poligonuan, más o menos 800 metrora markineko erritxik, eta, bueno, eskaintzozku, kotxien konponketa generala, ez? Ogota iru urte mitxua zemen lanien, eta azkenin, nahi gendun geuretzako lana itxie, eta egiz izan, nire lehenko jefiek, errestazuna mozku zen, eta berak lagati nahi ban, da guk hartu gendun enpresinok eta Andriek, eta, hainbeste urtetan lanien mekaniko, azkenik geukartzi erabaki gendun. Oso harrera hon euki dau, beti euki izan dau, baina oin, gentik, zelan gazti gazen eta animo gazen, nik uste dut ondo hartu gaitxuela, da jente piloa mobitzen da, herri oso mobitzen da itxixe bertotik, eta herriko konfiantzazko taller bat. Animo egunean, ez? Azkenin baki guztela erreza, baina peine hartzezunin martxie, nik uste dut gustora itzen dela norberantzako lana, eta, ekipo bat sortzi izango letzake importantie, eta aurrera, eta, ez da errestasun asko egoten beti, baina, aurrera bultzatu dela, eta nik uste dut gero satisfazio politxek emotatxule.